Bideo honetan, aurretik sortu dugun bizikidetza txostela nola filtratzen den ikus dezakegu. Bai? Orduan, kudeaketa akademikoa bizikidetzara modulora sartuko gara, eta hemen ikusten ditugun txosten guztiak. Gogoratu, hemen ditugun txostenak, beka jartzen duena bizikidetzarako bereziki kaltegarriak direnak dira, eta kak bizikidetzaren kontrako portaerak dira. Bai? Orduan, hemen iragazi dezakegu taldearen arabera, segun eta ze eskola guztiako taldekatzeak agertzen dira. Baita ere, irakasleak idatzen alditugu, jakiteko irakasle jakin batek gure ikasle bateri jarri baldin badio, eta gero egoera, bai? Paratzen alda, iragazten aldugu adibidez familiari bidalitakoak. Orduan, agertzen zaigu bakarrik familiari bidali dizkiogunak. Edo zirriborroak direnak, bai? Bueno, gero, posible da, honekin, bertze forma batez, honeri iragazi botoiari eman da, ikus dezakegu gauza bera. Talde guztiak, bertze bide bat da, hemendik eginta. Sortu duen irakaslea, irakaslearen bilatzailea hemen jar dezakegu, edo noiztik nora, bilatu nahi dugun bizikidetza txosten hori, bale? Gauza da, kurso osoaren osoan izan dezakegula txosten pila bat. Bertzaldetik hemen eskuinean ikaslearen idatzoarrak, hemen ikus dezakegu jarrera positiboak, indartze positiboko idatzoarrak edo ez direnak. Orduan hemen ikusten baditugu, hori honek erran nahi du guk tutoreak, gure edukatik idatzi dugula. Urdina baldin bazagon, bertze irakasle batek idatzia. Positiboak agertzen dire berdexkak, eta baldin badire bizikidetzako kontrako jarrerak agertuko dire ikurra honekin. Bai? Hemen ere bai, taldearen arabera iragazi dezakegu, sortzailea, data, ikus dezakegu xehetasun gehiago. Eta gero azkenean tutoreak baldin bagara, izango dugu gure taldeko ikasleen laburpen bat, bai? Orduan klikatzen badugu, hemen ikus dezakegu dituen bizikidetza txosten guztiak. Atzen duzei lehenago komentatzea, baina tortzen bagara honat, bai, orain hutsa dago, oraindik inork ez duelakoz jarri neurri bat, baina bertzenan, hasierako taula horretan, hemen betetze data agertuko zen, ze datetan hartu den erabakia bizikidetza neurri hori aplikatzeko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.